nago La Fundizionen, nire pieza aurkeztuko dugu ostiral honetan. Organo gabeko gorputz baten orroak deitzen da pieza, eta bertan hartzen den gaia da pixkat intimidadearen edo intimidaderako pentsatzen den dispositibo bat eszenara eramango da. Dispositibo hori izango da chat bat eta publikoak erabakiko du €1 izatea edo parte hartzea. Orduan performerrak hor aktibatuko ditu, publikoak eskatzen dizkion egiten dizkion eskakizunak. Planteatzen duena hausnarketa pixka da, era digitalean sexualidadea eta desiraren iruditegi kolektiboaren inguruko hausnarketa egiten du, eta hori eszenaratzea, ez? Hortik hasten da, baina gero izango dugu ere bai kantua, antzerki formatuagoa, testu poetiko bat ere bai izango dugu, eta holaxe, mugimendua eta bisualak. Así que horixe, espero dute etortzea. Niretzako oso berezia da hemen egotea, areto bat beti arriskatu izan duena, ez? Eta pieza berezik hartzetuena, oso performatiboak eta niretzako erreferente den areto bat. Así que hemen egitea estrainaldi hau oso berezia da eta oso pozik nago. Animatzen zaituztet etortzera.